Gaurkoan lizentzia librea, kultur askea, kopilez, eta hau izanako beste hitz potolo batzuen bueltan ariko gara, saiatu gara apur bat, ez da izan eztabaida oso teorikoa, apur bat, bakoitzaren ibilbidea pixkat norberaren bizipenetatik kontu hau pixka lurreratzen, dakizunez, aspaldi egin zuen jauzi kopileztaren ideia eta atzean dagoen filosofia kode informatikotik beste esparru batzutara, eta artean, horregatik ere argiak antolatu, edo argiari antolatzen ditzaldi hauek, eta artean hau, guko endeleia urte batzuk, 6 bat, 2013 inguruan eola, Creative Commons lizentzia ezarri geniolako gure dabidean egiten genuen sorkuntza hori, eta horre guk ikusi dugu, badagoela zer eztabaidatu, zalantza sortzen dira, ez da, egun batetik bestera, jertxe bat aldatzea bezalakoa, baizik eta atzean begira da, aldatzen da, eta batez ere aldatzen da gauza garrantzitsu bat, bintzat guk horrela lortzen dugu, oain arte hau nik sortu dut, nik idatzi dut, esaldi horrek beste, ikuspegi aldatzen du, eta jabetzaren ideiare aldatzen da, eta nik uste badagoela egiletza, nork egin duen, baina jabetza, asko zabala bada, eta ez du zuzuk zeu bakarrik kontrolatzen, eta beste askoren eskutan ere uzten duzu. Eta esan bezala hori, informatikaren mundutik etorritako kontu bat bada ere, azken urteetan beste sorkuntza intelektual edo kultural askotara indura jauzi, maila ezberdinetan, eta gaur egun musikan, literaturan, abokatuen mailan ere bai, artelanetan, artegileak, kasetaritzan zezanik ez, beste esparru batzutan ere, gero eta gehiago hitzetan ere da hortaz, eta, gaurkoan horregatik konbidatu ditugu hiru lagun hauek, hasiko naiz orkesten eskerretik, nire eskerretik eskuina, batetik, gotzon Barandieran, hemen Durango pasokan aritu azete ezagutuko zuen, itaslean eta gaur egun lizentzia librean ere ari den Zuzar gitaretxeko kidean, musikan ere aritua, entzat batzuk ezagutu Katamalon, eta musikaren munduan ere komunikazio lanak ere bat baino gehiago egindakoa, Otxenea, zer egingo dugu kulturarekin, nolako galdera potolo bati ere erantzun kolektiboa eman nahian ari direna. Eta beragoan Miren Nolagaitza, edo orain Maiz, musikaria, napokeirian egin ezagutu dugun hasieran, pentsat batzuk, ez dakit aurretik segurazki gitarra joko zenuen etxean eta besteleko batzutan. Eta ondoren beste talde batzutan ere bai, ikusi ditugu, eta orain bakarlari gizaia urte batzuk, ez? Eta azkenik, nire alboan David Martínez, informatikaria, software librearen eta jakintza askearen defendatzaile sutsua, edo aritua. Eta, beste saltza askoren artean, laborategi Monteus, Talibel Salen, eta beste, argien ere blog bat alako kontutaz eta itzeiteko, aritzen da. Eta, hoize, eta azteko, nik egin baino, eta ikusi da badakagoela hemen horretaz asko idatzi duen eta etzein duen lagun bat, agian berari eskatuko genioke, apur bat, nondik datorren hau guztia, kopilezka eta copyrightaren bi mundu paralelo horiek, Creative Commons lizentziak, kultur askea ditzen dena, software askea, kasontan hortik abiatuta. Kontestu pilo bat daude, askotan nahazten ditugu, ez daigu zinden beste, pixkat ez denbura emateko agian ondatoreko litzeko guzti. Saiatuko naz laburra izaten eta kontzeptu metafisikoetan ezartzen. Kultura askea definitzeko
nire ustez, eta ez bakarrik nire ustez, baita kultur askean jorratzen da ben eragile desberdinen ustez, 4 eskubide eta bete behar dekoguz. Gainera, alderatu aldoguz software librearen munduarekin. Izan be, sozelan edo behintzat maila baten hortik datorren kultura baita. Askatasunak, esan bezala 4 dira, baina desordenatu ditut, ze uste dut kulturaren inguruan berba egin behar baldin badugu, hobeto ulertzen dela nahasketa. Lehenengoko kultura askeak okin behar eban lehenengoko eskubidea da lana erabili edozein dela asmoa. Bigarrena, lana banatzeko beste batzuei konpartitzeko aukera eskaintzen dozkun eskubidea bat bermatu behar da. Hirugarrenik, nola egin den aztertzeko eskubidea bermatu behar dugu, eta azkenik, eta gainera nire ustez agian garrantzitsuenetakoa, hobetzeko eskubidea okin behar dugu. Hau da, lan eratorriak moldatzeko, edo beste batek egindako lan batetik beste zeozer atera alitzatea. Esan bezala, software librearen ikuspuntutik dator, baina egiza da beste eztabaida batzuk elikatu dabela copyleftaren testu ingurua, hausnarketa, copyrightak izatez ez duelako helburu egilea bera nolabait esatearren salbatzea. Baizik eta enpresa, korporazio eta multinazional handiak kultura antza egiten duten horiek salbatzea eurak sortutako kaos batetik edo nire ustetan. Ez dakit konturatu zarete, baina copyright legeak beti aldatzen dira Mickey Mousek domeinu publikora pasatzeko epea edo bete danean. Eta horrek ja, niri behintzat asko esaten dozta zer dan zehazki babestu nahi dutenaren inguruan. Creative Commonsa ordea, ondare komuna babesteko sortu zen. Ondare komun, kasu honetan, edo gaurko eztabaidan kulturala, klaro. Eta pasatzeko eskubide guztiak erreserbatuta egotetik, bakarrik eskubide batzuk erreserbatuta egotera. Eta egileak erabakiko du zeintzuk diren erreserbatu bihar diran eskubide horiek. Izan be, eta hemen hasiko naz nire ustez kulturazkan inguruan dagoen lehenengoko gaizki ulertura, eta gero sakonduko dugula uste dut, baina aipatzen joango naz, egileak eskubidea du bere obra ekonomikoki guztiatzeko. Estaria bueno, gure lagragatik ezin kobratzea. Beste gauza bat Creative Commonsen inguruan berbaitzen dugunean argi okin bierko geinkena, da Creative Commons lizentzia guztiak ez direla libreak. Esan bezala, egileak erabakitzen du zeintzuk lizentzia esparru sartu nahi da baizan bere lanean, baina euretariko batzuk ez dira libreak. Eta horretarako dago Free Cultural Approved izena dekon zigilua Creative Commons fundazioak txartoroitzen espanaz kudeatzen duena. Eta gomendatzen dizuet, smartphonean edo begiratzeko, Creative Commonsaren semaforoa bilatzeko interneten. Izan be, berton semaforo mailan oso argi aipatzen baita, zeintzuk dira libreak eta zeintzuk ez. Eta beti dekogu arazoa edo gaizki ulertu hori ez komertzial eta ez erotorritik nire ustez. Ez komertziala, lan bat ez komertzial bezala katalogatzen baldin badugu, edozein asmo izateko muga jartzen, edozein asmo izateari muga jartzen dutxagu. Eta ez eratorria erabiltzen baldin badugu, hobetzearen asmoa edo hobetzearen askatasuna ez dugu bermatzen. Creative Commonsak eragin zuzena okin dabe kazetaritzan eta ni baino beto argi da zuek dakizuela.
izan be, gorkak aipatzen eban, ez gara neutralak liburuan, eta gainera Creative Commonsan inguruko hausnarketa oso interesgarria egiten eban, eta ni entzufatuta nagola nolabait esatearren gaira inoz konturatu ez naz, Euskal Herrian egiten den euskarazko kazetaritza gehiena librea dela. Eta ni horretaz ez naz ohartu, liburu irakurri neban arte, hasi nintzen bentsatzen Argia, Berria, ez dakit zer, tokiko egiza da. Hortaz, eragin zuzena okin dao hizkuntzan, nire ustez. Eta, ja bukatzen juteko, esperientzia oso interesgarriak egon dira Euskal Herrian lizentziazkeen inguruan. Hordeko musikerriaren adibidea, hordeko irrati libreen adibideia gehiengoa, Gotzonek ni baino askoz hobeto azalduko du Susaren adibidea, baina argia da, bebai nire ustez kulturazkea ulertzeko, eta Eusko Jaurlaritzak berak bebai, datu irekien inguruan egindaben hausnarketa, interesgarriagoa izan albadabe, oso interesgarria da. Eta printzipioz, soldado dazan guzti hauekin, nik uste dut kulturazkea zozelan zertzelatu beharko gendula, hildo horretatik. Gogoratu, lau askatasun. Erabili, edozein asmo delarik, banatu, aztertu, eta hobetu albaldin ba. Bale, orduan guazen adibide zehatzetara pizkate. Teoria mailan geratu aldiren kontu horiek pizkat lurre hartzeko. Eta horretarako aldetu nahiko nizuke, bazuen esperientzia Creative Commonsen lizentzien inguruan, zer egin duzuen, nola esan daen prozesua, edo asko eztabaidatu duzuen, edo esan daen, pausu bat besterik ez. Prozesua pizkarra sartzea eta gara nahi duzu esakondeko Bai, arratsaldeon. Eskerrik asko gonbidatzearren, naiz eta ni honetan naizen oso jakituna, baina galdetu diete Susako kidei ni batez ere Josu Landari, horretan ni baino askoz gehiago dakielako, eta lehenengo zehaztapen egin behar dut, berez Susak berak argitaletxea naiz eta gurea den, idazleon argitaletxea da, guk sortutakoa, geuk gobernatzen dugu, goitik bera, eta geukera hartzen ditugu erabakiak. Berez, Susak ez du egiten lan lizentzia libreekin. Susak usten digu egile hori aukeratzen ze lizentziarekin zabaldu nahi ditugun gure lanak orduan. Gure lanen artean badaude batzuk, egileen artean badaude batzuk copyrighta erabiltzen dutenak, eta beste batzuk copylefta. Egia da, Josuk adibidez ariketa eskatu zidan, eta esan zidan ire bost liburuetatik badakik zeintzu diren copyrighta eta zeintzu copylefta, da ez. Zergatik esaten dut hau, nik adibidez ez dudalako eraginik antzeman, aldaketarekin. Nik hartu nuen erabaki personal bat, baina kolektibo baten parte nintzelako. Orduan, Susa hasi zen, adibidez 2000 urtean armiarma.eus argitaratzen, eta horrek dagoeneko 25.000 dokumentutik gora jarrita ditugu, edozeinek irakurtzeko eta konsultatzeko moduan, guk gure liburuak naiz eta copyrighta euki jartzen ditugu paperean argitaratu eta berehala jartzen ditugu, danak jartzen ditugu, bai, denak jartzen ditugu sarean, denda daukagu eta denda horretan 3,54 uste dela EPUB bat edo liburu elektronikoa eta hor gainera aukera ematen dugu nahi baldin badu norbaitek doan deskargatzeko, zorionez jenteak ordaindu egiten du, uste dut gure jarrera hori saritzeko dela, baina esan behar dut, egia esateko, nik ez dudala eragin nabarmenik somatu, copyright edo copylefta izan. Badakit azkeneko 3 liburuak, hau da 2007 honakoak, copyleftean egiten ditugula gehienok, partekatu. Eta, alde horretatik egia esan, gurea esperimentu bat izan da beti, guk beti egin dugu esperimentuen alde, frogatu ia zer gertatzen zen, goratzen baldin baduzue duela urte batzuk horregon zen,
gure artean beldur eta dardarizo bat, liburu elektronikoak paperezkoa jango ote zuen, ez zuen jango, guk esperimentu egin genuen sarean jartzearen alde fisikoki argitaratuta momentu berean sarean jartzearen alde, gu pirata deitu gintuzten, kristonak esan zizkiguten, baina gaur da eguna noiz esan genezakeen guri horrek mesede egin digula, hori egia da. Hau da, guri horrek salmentan ez digu kalterik eragin, are gehiago, guk duela 5 urte edo 10 urte baino gehiago salduko dugu aurtengo azokan, beste faktore batzuk egongo dira ere bai, ez da? Baina uste dugu irakurleak eta kulturzaleak saritu egiten duela guk daukagun jarrera hori, ez? Jartzen dugu liburua debalde, zuk nahi baldin baduzu konsultatu ezazu, irakurri ezazu eta gustoko baduzu erosi. Eta zorionez euskal literaturzaleak hori egiten du. Baina egia esan, lizentzia libre horrek gure lanean, gure egunerokoan, gure jardunean ez du bere biziko garrantzirik euki, gure arteko eztabaidetan. Guk eztabaidatzen dugu dena asanblada bidez eta erabakiak hartzen ditugu asko horrela, ezta? Eta ez du eragin nabarmenik euki. Iruditzen zait, beste kezka batzu ditugula guk, ez? Euskal sortzaile bezala eta zuk aipatu duzun egoera hori mundu mailakoa da, eta mundu mailako egoera hori nik ezagutzen dut Euskal Herri mailan, eta iruditzen zait guk arazoa askoz handiagoa dugula, adibidez, gure lanak helarazten, komunikatzen, ez lizentzia libre edo ez libre bitartez, baizik eta arazo handia ditugula gure lanak helarazten gure herrikidei, gure lanak transmititzen gure herrikidei, eta ez dut uste lizentzia mota batek edo bestek eragina daukaniko, guri dagokigun kasuan bintzat. Bai, nire kasuan, Napoka iriarekin atera genuen lehenengo lan hura, Creative Commons lizentziapean argitaratu genuen, orainena ez gogoratzen pentsatzen dute nola da, ez lukratzeko no komertziala, eta ez dakit, hori batzuk, eskubide batzuk babestuta, ez dakit zeintzuk hori egia esan. Jarrera politikoa izan zen. Horrela nahi dugu, eta, bai, larri ere pentsatu gabe, baina, aukera hori genuen. Handik urte batzuetara, hurrengo lanak hasi ginen ja erregistratzen Esgaen. Eta ordutik erregistratu dut guztia. Zein izan da arrazoia? Hori ere ez dut olako hainbeste hausnartu izan, baina uste dut lotzen dudala asko profesionalizatzearekin. Erabaki hartu izanarekin, musika izango da nire ogibidea, eta azken finean oinarrian dago oso lan prekarioa dela, orduan nire lanak ematen dituen fruituak gutxi izan da ere, behintzat bueltan etorri daitezela handik eta hemendik, eta hortik ere bai, ze bestela, badoazelako olako zulo erraldoi batera, Esgaek kudeatzen duena, €1.000.000 urtean, eta horra joan baino, nahiago du nire poltsikoan eduki, ez? Eta hori izan da nik uste dut, nire inguruan asko zabaldu den, musikari asko hauan darabilgun arrazoietako bat. Baina, klaro, ni ez dut horrekin esan nahi, nagoenik monopolio horren alde. Ez da gutxiago ez. Kontua zer da baita ere, oinarrian badodela bestelako hainbat gai bizi ditugunak egunean, eta igual gotzonen bide beretik, igual beste kezka batzu ditugu, lehen esten ditugunak lizentzien gai hauek baino. Eta era berean, daukaguna da kriston ezjakintasuna, hori ikusten dut nik, nire inguruan mintzat lizentzien kontu honekin. Eta
bai Creative Commonsen erregistratu edo zenbait eskubide babestu dituzten haien artean, zein dena babestu dutenen artean. Orduan, hola gabiltza, eta hori. Hori, nik hartu nuen pausua pixka bat musikari eman nionean denbora guztia, eta orduan hartu nuen horraino. Nire kasua egia esan ez dauka asko kontatzerik. Erabat naturala izan zen, software librearen mundutik nator, hortaz lizentziek eta jenteari ze eskubide moten dotzagun kezkatzen nau, kezkatzen ninduen eta kezkatzen nau, baina egia da hasieran nik ere no komerzial klausula erabiltzen nuela, hortaz bai copyrighta lehuntzen eta biguntzen dabela, baina ez nuke ulertuko kulturazke bezala, naiz eta barriz dinodan lehundu eta bigundu egiten daben copyrightaren legea. Eta hausnarketa intimo batetik, beste erakindako hausnarketa intimo batetik, erabaki neban NC klausula kentzea eta bai SA erabiltzea. Ez dut uste. Inork idazten dudanarekin edo sareratzen ditudan irratsaioekin edo argazkiekin ez ere egingo da benik, eta egiten badu. Aurrera. Eta uste dut gainera hausnarketa horretan atera nuen ondorioa zan aitortu partekatu berdin lizentziak asko mugatzen duela erabilera komertziala. Izan ere, askotan entzun dut eta sortzaileen artean kezka da korporazio handiek, enpresa handiek, hartzea lana, moldatzea, agian gustuko ez dugun zerbait sortzeko hori egiteko, baina, klaro, aitortu partekatu berdin jartzen baldin badiogu, obra eratorriak edo lan eratorriak izan beharko luke aitortu partekatu berdin. Eta hori, mundu horretan eta sistema ekonomiko horretan ez dauka inongo interesik. Eta nire kasuan behintzat estadistikak haulan esaten dabelako, ez naz oso salea baina, ikusgarritasun maila gehiago emoten dotxo artikuluari edo egiten dozunari. Ze gehiago konpartitzen da, badago ni mugitzen da sentorno baten non jentea badaukan jadakezka hori eta ala egingo espanu gurutzilikatuko dinduten, evidentemente. Egia da, ez jakintasuna ez dakitala ditu, baina egia da guk ere aldaketa egin dugunean gauza berria zen, eta gure inguruan ere beste asko komentatzen behintzat hemen Euskal Herrian, eta beste arlotan uste dut ere ala dala, baina gero beste aldetik ere nazioartean pixka biratuta, inkluso gai kulturazkearen inguruan, inkluso alderdi politikoa sortu dira, eta zenbait lekutan indar handia izan dute. Inkluso maila politikoan zentrala izan dela gaia zenbait herrialdetan, ez bakarrik kulturazkea, segurtasunaren kontua edo gardentasuna eta pixkat mundu digitalekin dutako maikarlo. Baina bai gero Euskal Herrian horrek ez duela informatikaren mundu oso jakin batetik arago, ez duela salto, ez esanik ez politikan, baina beste arlotan, hori komentatu duzunen ikuste hala dela. Ez dakiztuek zuen inguruan, edo horretaz izten denen, ja aparte norberen esperientzia propiotik, ia hitz egin dan, sikiera, edo badago, argi dago copyrighteak ez duela berez prensa ona, fama ona, ematen du batez ere beste alternatiba eskertiarrago bat sortu denetik, ematen dira kokatzen zaila algo batean, ez da gero realitatean, beti daude kontrasanaleku guztietan. Baina, egia da, ez dagoela gian, edo itxegin desunean idazun artean, edo musikain artean iateatzen den gaia, sikiera, edo beste kezka batzu diren gaientzen direnak. Gu gaude, Durangoko azokan gaude, eta guk hautsenea orain dela 12 urte antolatzen dugu, eta urtero 40 gora musika talde eta liburu aurkezten dira hemen, eta oso gutxi kenduta gehienek arazo latza daukate beraien lana hemetik datorren urtera begira, adibidez 2020ra, zabaltzen. Orduan, beraien kezka nagusia da nola lortu horren beste ahaleginekin sortutako lan bat helaraztea, ez? Oso gutxitan aipatzen da lizentziena.
Gehiago aipatzen da, adibidez, komunikabideek ez dietela oihartzunik ematen. Baina hor gertatzen dena da, eta guk askotan esaten diegu, ezagutu egin behar da komunikabideen eguneroko errealitatea zein den. Adibidez, oso zaila da euskal komunikabide batentzat zeinak daukan Euskal Herri osoa, gure nazio, lurralde osoa lan eredu, bi kazetarirekin guk daukagun kulturprodukzio guztiaren berri jasotzea. Orduan, agian gure kezka izan beharko litzateke, agian egin behar dugu borroka sortzaile legez, euskal komunikabideetan kultura zabaltzeko bi kazetari egon beharrean, sei egon daitezen, ez da? Orduan, ekimenek edo bestelako zuen artikulazioek egiten dutuenean aldarri bat, ederra izango litzateke, ez bakarrik zuek agertzea publikoan esaten naizu, gu baldintza duine behar ditugu, gu ere agertu beharko ginateke esaten naizu. Hauek ez badaukate baldintza duinik ezin dute gure lanik zabaldu, ez? Gauza bergauza hezkuntzan, ez? Hezkuntzan guk badakigu gure lanak ez direla transmititzen, hor izugarrizko etema dagoela. Horrek zer dakar? Dakarrena da gu oso egoera prekarioan bizi garela, guk egin genezake urte terdiko lan bat, liburu bat, disko bat osatzen, eta horrek ez digu bizirauteko ematen, ez da urrik eman ere. Nik irabaz dezaket urte eta erdi bateko lanagatik egile eskubietan 500 euro. Eta zuk, ez dakit, zuk esango zu, baina 500 euro dira, ez? Badakigu 500 eurorekin inor ez dela bizi, ez da hilabete bat Euskal Herrian, ez da? Orduan, gure kulturaren ekosistemak dituen gabeziak oso handia dira. Guk azteko eta bat, ez daukagu kultursale nahikorik, naiz eta hemen gauden eta hemen bitzetan gauden, aparretan gauden. Baina guk ez daukagu kultursale nahikorik gure ekosistema osasuntzu mantentzeko. Hau da, gu ezin gara bizi idaztetik eta musika egitetik. Hori errealitate bada. Eta hemengo inor, oso gutxi. Bat edo bik kenduta, bakarrik musikara, bakarrik diskoak egitera eta zuzenekoak egitera. Egin behar dituzu hitzaldiak, eman behar dituzu musika eskolak, egin behar dituzu beste 1000 lan. Kulturaren inguruan, bitartekari bihurtzen zara, komunikatzaile bihurtzen zara, antolatzaile bihurtzen zara, horrek kentzen dizu sortzeko lana, horrek eragina dauka kalidadean, dena da bat. Eta dena da egoera oso prekarioa, gurea. Egoera normalizatu batean bageunde, nik uste dut guk egingo genukela inolako zalantzarik gabe lizentzia libreen aldeko autu orokor bat, masibo bat, ez? Kulturgintza bezala. Horren beste urte daramatzago erresistentzian eta behetik, eta esango nuke eskerretik, berez daukagula hori. Guk aukera aukiko bagenu, hau da, estatu bat aukiko bagenu, eta guk aukiko bagenu soldata bat, 2000 eurokoa duin bizitzeko, gu ez ginateke ibiliko olakoetan, ez? Ez da egia, ez? Ibiliko ginateke, esaten, ondo dagoenetik, egoera duin batetik, zer hobetu genezaken. Eta gian hor sartuko ginateke lizentzia libreekin, ez? Zeren, karo, gauza bada sortzea, gu edo idaztea, eta beste gauza da publikatzea. Publikatzen duzunean ja partekatzen duzu eta obra ja ez da zurea. Eta hori onartu egin behar duzu. Gauza bada idaztea, musika egitea, beste gauza da hori publikatzea, argitaratzea. Ja ez da zurea, eta hori evidentea da. Eta gainera hori da zure funtzioa, bestela ez etzazu publikatu. Jenteak ez badu partekatuko, ez badu bertsiorik egingo, ez badu moldatuko, ez badu zure kontra egingo horretan, ez da? Orduan, gure diskursoa hori da, ez? Jokatzen baldin badugu ekosistema bezala, gure lehentasun bat beste batzu dira. Kulturzaleak sortu behar ditugu gaur egun. Lizentzia libreak zertan laguntzen du horretan? Laguntzen du? Venga, lizentzia libreak jarriko ditugu. Baina transmisioa bermatu behar dugu, plazak bermatu behar ditugu, guk plazak behar ditugu, gure lanak ezagutarazteko, sormena sustatu egin behar da, eta zuek euki behar dituzue baldintza duinak zuen lana egiteko, ez? Orduan, gure eztabaidak horiek dira, ez? Gure eztabaidak hemen dira, gu etorri gara ona, ordaintzen dugu 500 euro, estan erdi bat, eta espadigute oihartzunik ematen, oso zaila da guretzat 500 euroiek errekuperatzea. Hemen gaude asko, eta jendeak gaur egun erosten du disko bat, erosten du liburu bat, erosten du egutegi bat, erosten du kamiseta bat, baina ez du erosten orain dela urte batzuk bezala 3 liburu, 7 disko. Orduan, oso zaila da
hori dena errekuperatzea horrek dakarren guztiarekin, horre sortzen du izugarrizko frustrazioa eta zalantzak zertan ari naiz ni, ez? Sortzen dizu kezka, uste dut kezka hori, ez? Bai, ni bat nator, gotzanak izaten da denakin. Eta gero, galdera ere askotan da, ze punturaino lizentzia batak edo besteak oztopatzen duen transmisioa, edo oztopatzen duen nire lana herriarena, esan dela ezakegu izatea. Edo, esan nahi dut, laboa bat ez garen dago, berritxarrak ere pentsatzen dute egongo dela. Eta horregatik ez da sentitzen, euskaldun batek ez du sentitzen bere musika hori. Hori, egiten zaizkidana da galdera pila bat. Eta oinarrian ere hori dago, nola berez hainbeste eskatzen zaigun guri, hasiera batetik, hemen jo, edo han jo, edo honen alde, edo bestaren alde, edo... azkenean askotan nik uste dut sentitzen garala hiladan azkenak. Eta igual nazten ari naiz, gaitara izan daiteke. Baina, pixka da balioa nola eman kulturari, edo ia ematen digun baliorik, edo ia nola ekarri erdigunera, ez dezagun euki behar bestelako kezka batzuk, ez? Eta hori, pixkate horrekin konektatzen dut asko, gotzonek izan daben bidetik, bai. Hori, kultura librea bai, baina nik uste dut nire musika, nik eskaitzen duten momentutik naiz eta ez garen egon, ez dut uste oztopo badanik jendearen gana heltzeko, hori uste dut nik. Eta gero beste gauza asko aldatu behar dira, monopolio hori, noski baietz, nik ez dakit zein dan formula perfektua, badakit Creative Commons bera ere, azkenean jabetza intelektualaren pean sortutako sistema bat da, aldana egiten dalako, aldoguna daukagunarekin, jabetza intelektualaren legea aldatzen hastea, bai, dala, gauza bat, guztiz, behar da horre, ez dakizen bat pertsona lanean horre buelta emateko, orduan, formula hona da, baina bere gauzak ere pentsatzen dute badituela, ez? Orduan, gu gazkenean egunero gaude lanean kontzertu bat aurrera emateko, baina kontzertua da bukaerako emaitza. Horra aurretik dauden lan guzti horiek, kotzonak esan moduan, ez da izan bate milaka ordu sartzen dituzu, informatzen, ideia garatzen, grabatzen, kentzen, teknikoari ordaindu, kopiak zaitzen. Azkenean, gero heltzen da momentu bat, eta zergaitik ez dut registratuko hau, ez dakit. Kate honetan guztian ez dute zer jaso, orduan hain da prekarioa, bizi modua, geratzen zait pixka bat urrun momentu honetan. Kontua da, ez dakit egitu behar zenan, ez da bida bateatzen denean, eta, aipatu zuen gainetik, baina argudietako bat izaten denean, copyright zaleen alde, egointzat industria hola modu hortxian defendatzen duena da, askotan, eta orain gainera, filme bat egiteko atzean dagoen publizitatea, promo banak eta teknikaldeetik, esaten du filme bat, agian katea luzeago dela. Ez daiteke disko bat, edo liburu bat, edo kriston programa puska bat egitea. Eta gainera, doainik egin behar dugu lan, hori da, atatzen den lehendabiziko pizkat irudikatu nahian, lizentzia librea direla, doakoa izan behar den zerbait. Baina horrek badak ez da, ia kultura doako izan behar den, ala ez, edo zer ulertzen dugun nahi, kultura libre esaten dugunean, ulertu nahi dut, edo zein klase sozialetan dagoen, edo zein entzat irekia edo sarbide izan duen kultur sorkuntza egitea. Eta orduan sartzen gara, gaur egungo txiringita nola montauta, nola biziraun prekaritate batean, hori ez dut ez da zina dela komentatu duzuna, eta non ez dakit jende guztia dakan aukera, bai ekonomiko bat, hori gozteko, eta saltza horretan, ia, adibidez, ez dakit, zure liburua hori izin duena, eskargatu izatea bide bat izan deteken,
edo bere sorkuntza propioz ezin duena programa bat egin, besteek egindako zatitxo batzuk hartu, eta gen horrekin merketu aldu sortu nahi duena, edo, ez dut ariketa egin, baina seguro maiz torrent jartzen badut Googleen, ez dakit diskoak aterako dira. Oda, bizi duzu kontu. Utsi da zuen mesedez, segundotxo bat, ze uste dut asmotxarrik gabe, evidentemente, baina galdera gaizki planteatuta dagoela. Kulturazkia ez du zertan doakoa izan behar, eta horretaz uste dut oso jakitun izan behar garela, eta estigma horrekin aportu behar dugula alik eta ginen. Esan dodan lehenengoko gauzetakoa, esan ondo egongo zala, esan nahi dut, ironia bat botatzera nindoa, baina aldatuko dute planteamendua. Gure lanaz kobratu behar dugu, evidentemente. Prekarietate bat dagoela kultura arloan, hori ukaezina da. Baina lizentzia libre batekin publikatzen dugunean eta gure lana libre egiten dugunean, ez gaude inondik inora esaten, eta gainera mesedez ez ulertu dolar, doakoa izan behar denik inondik inora. Kulturazkeak egiten dau berba jabetza intelektualaren inguruan, ez merkantilaren inguruan. Hori bakarrik. Bueno, galdera da, osasun gintza publiko izan behar da, hezkuntza publiko izan behar da, kirola publiko izan behar da? Kultura publikoa doako izan behar da, kirola doako izan behar da? Kultura segatik izan behar da doako, ez? Dabizik esan dauenaren hildotik. Izango litzateke, guk eukiko bagenu argi eta balioaren gaian sar gaitezke, kulturak jendarte hobe bat lortzeko, bitartekoa izango litzatekela, edo dela, sinestuko bagenu, guk sinesten dugu. Horretan ez daukagu dudarik, ez? Aparte, kulturak egiten gaitu munduan bizi diren gainontzeko izaki bizidunetatik bereizi, ez? Hizkuntzak eta kulturak egiten gaitu. Gure kasuan euskarak egiten gaitu, ez da? Orduan, gizarte hobe bat, Euskal Herri hobe bat eraikitzeko, jendarte hobe bat, justuago bat, berdinzaleago bat, feministago bat, lortzeko bitartekoa, kultura doakoa izan behar dela, erabakiko bagenu denok batera, gu alde geundeke baldin eta soldata bat eukiko bagenu. Baldin eta guri ordainduko baligu estatuak edo, soldata bat, gu horretara emanak bizial izateko, jakinik horrek jendarte hobe bat eraikitzen lagunduko duela. Orduan, zentzu horretan, egoera horretara edo ondorio horretara iritsiko bagina, nik enuke inongo arazorik, badaude munduan hainbat eta hainbat adibide, non estatuak helburu hori daukan, edo behintzat argi ikusten du estrategia bezala jendarte hobek eraikitzeko kultura doako izan behar dela, orduan daude irakasleak dauden bezala, gaur egun Euskal Herrian, daude kulturgileak estatutik kobratzen dutenak. Suposatzen da irakasleak hezkuntza publikoan daudela eta denon onerako ari direla eta jendarte hobe bat eraikitzeko lanean ari dira, orduan, segatik ez kulturgintzan. Egin dugu eztabaida hori? Ez, gu eztabaidatzen ari garena da, gaur egun, ze balio ematen diogun kulturgintzari. Ematen du ez diogula baliorik ematen, argi dago, Euskalduna datuek ematen dute, ez bere kulturari bizkarra eman da bizi dela, irakurtzen duenak erdaraz irakurtzen du gehiago, musika entzuten duenak gehiago entzuten du musika erdaretan, beraz, Euskalduna ari da bere kulturari bizkarra ematen, ez? Eta hori diot hemen. Durangoko azokaren baitan, ez? Gure arnazgune handiena den honetan. Orduan, nik uste dut kokatu genezakela, kokatu beharko genukela igual eztabaida hori marko horretan. Hortik kanpo, ez dauka zentzu handirik. Ez bada jendeak ez ezagutza izugarria daukala gure egoera, eguneroko egoera
laboralari buruz, eta hori da beste bat, hori horrela da, ez? Ez ezagutza izugarria dago, ez? Gu ze mailan bizi garen, ez? Sortzeko ze baldintza kaskar ditugun, ez da? Eta egoera ez denez horrela, eta segurazki gainera haizeak ez dakizen nola bietan jotzen duen, baina ez dut uste hortik doazenik, bien bitartean nola bizira hon horretan. Zure diskoak deskargatu alizatean norbaitek igo duelako, esan egitemana aipatzen nuen, aipu batzu topatzen dituelako peer-to-peer, Pintor eta Emule eta lako fitxategia konpartitzeko hori guztia boom egin zuenean. Hori izan zen kultur aldaketa mundu mailako ikaragarria. Zein momentutan, zero ordaindu gabe, deskargatu alizatea, ez dakit, diskografia osoa, ez, Maniko Estatutuko diskografia masibo. Eta hori existitzen da, eta ematen du, existituko da. Eta kontua da, bideo horretan, egoera prekario batean bizi izan da gainera, hori ikusten da aldugun, arazo bezala, ia batzuek arazo bezala bizi duten, edo abantaia, adibidez ezagutza horri aurre egiteko. Eta horren tartean, adibidez, Creative Commons lizentzian nik uste dela nolabait, hau hemen dagoenez gustatu ala ez, tira, Susan jartzen ditugu agian horrela liburuak edo beste diskoak. Ez dakit gustatuko litzaizueken, ez dakien zueke horrela egin, hori egotea, eta nola bizi alduzuen kontu hori. Zuenean, zure eski, zoko eskia denez, deskargatzeko aukera beti gongo da, eta beste balio benantxo bat emango zaio. Zerbitzuetan oinarritzen duzu egoera. Edo zelan be, torrentaren kontuaren inguruan berba egiten baldin badugu, nik uste dut bizitza guztian konpartitu izan dugula bai musika eta bai liburuak. Kasetak denok grabatu daguz, eta Big Boliarekin denok emondatzago buelta. Zer ekarri duen peer-to-peer zareek, hori maila asko handiago baten egiteko aukera hori. Ez nituzke sare horiek lotu nahi kultura askearekin, ze oso urrun dago holan konpartitzea zozer esatearren kultura askeak egiten duen hausnarketa politiko eta etikoarekin, baina ia da, existitzen dira. Baina Spotify gaur egun badago eta diskoak erosten jarraitzen dugu. Egia da, maila asko txikiagoan erosten ditugula, hori ukaezina da eta datuak ikusterik baino ez dago. Baina liburuak be deskargagarri daude Susako webunean, eta nik liburuak erosten ditut Susakoak. Eta gainera, nik pertsonalki balio hori, erantzi hori, Creative Commons eta gehienetan bai ezean, de hecho uste neman dana publikatzen zen duela Creative Commonsekin, ze Susan dituan liburu danak, ez ditu guztia begiratu, baina ikusi begiratu ditu eta ezken irulauak eta bai ezea ziren. Zen nahi dut, blogak existitzen dira, webguneak existitzen dira, eta argiak arpide durat daude. Prekarioa dela dana, guztiz ados, ez hori ezin, ez dut, ez daukatu nahi ze egin santu bat da. Baina nolabait lortu beharko dugu tendentzia berrietara are gehiago etiko eta filosofikoki gurekin bat egiten baldin badute, ze aipatzen zenuten, ez? Osea, edapena bierdala eta edapenaren alde ez dagoela inongo arazorik liburu bat, edo CD bat, edo zer konpartitzea. Uste dut, kultura askearen hildotik, uste dut zuen irakurketa oso alde dagoela kultura askearen pentsamendutik, oso hurbil, eta gainera esango nuke berba egin dudan sortzaile gehienekin ez dut bat aurkitu, agian baten bat, baina ez dut bat bera gogoratzen, esan doztana, ez planteatzen dozuena ez da bideragarria. Eta gainera, copyrightaren defentzio sutsua egingo dut. De hecho, gehienak nire ustez, harritu egiten dira, ze eskakintasun hori egon badago, hostias, baina hori existitzen da, eta holan egin aldugu.
Eta nik uste dut horbe edapenean kulturak behar daben moduan laguntza, evidentemente, gupe kulturazkearen mundutik behar dugula sortzaileengan heldu eta azaldu zein dan proiektua, dekoguzan eskankitasun horiek edo estigma horiek lehen aipatu dudana moztu, eta seguru nago eguneko handi batek alde egingo lukeela. Egia da, eztabaida zuen kasuan orain beste batela, baina honi beldu beharko diogu. Bai, nik Spotify aipatu duzula. Bueno, hasteko uste dut jakin behar dugula deskargen kontuarekin desberdintzen ze zirkuito, ez dala berdina Madonnaren diskografia jeistea edo nire ondoan jotzen ari da arena jeistea, ez? Nik argi daukat, nik erosten ditudan diskoa gainera izaten dira kontzertuetan. Kontzertutara jun eta berari erosi. Baina gustatzen zait, bestea nire interesantia jata zen artista horien lana, klaro. Hori, moduren baten horrela egiten dut. Bai, zuk hemen eman duzun ordu honek guztiengatik, nik emango izkizut 10 euro, gustora asko. Hori batetik, orduan deskargena, nik uste jakin behar dela ze deskargatu eta zerrez. Korporazio hundien, edo Netflixen dagoen pelikula bat deskargatza ez aitiru itzan nahin segun zein den, ez? Baina, uste dut hor desberdintzen jakin behar dugula, zein ari garan eskatzen edo ze ari garan deskargatzen, lo que sea. Eta bestetik, nik dakatoin kriston kontra esana, streamingarekin adibidez. Kontzertuak eta... Streaminga esan nahi dut Spotify nentzutea musika adibidez. Nire ditu zait kriston tresna Spotify. Kristona. Dago oso txukun, oso adiktiboa da. Tontotu egiten gaitu baita ere, zeia ez dakigu diskoak bilatzen, berak ematen dizkigu. Hau nahi duzu entzun gaur, eta bai, egia da, tontotuta, erabat. Bai, hau nahi dut, zelan dakizu, ez? Baina, klaro, hori, iruditzen zait, esan nahi dut, copyleftarekin eukiarren, euki dezakezu Spotify musika, ez da? Bale, Facebooken ere bai. Baina Facebooken, onartzen duzu momentuan, ados zaude gure erabilera zerekin? Copyleft, esgae, hor astu dena. Sorteko zuen arazoa da, 3. bati emote dotzazula zure lana ostiatzeko aukera, gero egiten duten edo ez, beste kontu bata, baina aukera emoten dotzazu. Baina dana saldu bezala indozu, zure copyleft, copyright, hori da. Orduan, klaro, guk ere horre uste dute, goeta sakon bat egin bardula, edo ingo dugu lagunen baten, zenik naizta eduki copyleften, jartzen baldin badute Spotifyn, edo Facebooken nire azken diskoa, orduan, edo YouTube, adibidez, YouTube da plataforma nagusia, ikusentzunezko, edo naiz eta jarri zure azala diskoa eta punt, hortik, orduan, bai, badaude, nik adibidez, bai, eskatu diote badagolako elkarteak kupula ditzen dana, la Kupula Music, eta haiek gestionatzen dizute distribuzio digitala, ez? Baina hori da, kriston mundu berria, ez gai oraindik ez dena hasi esplotatzen bat ere, bezdaki oraindik arakatzen ere horre streaming bidez egiten diren entzunaldia. Guztet orain txasi dela horretan, pentsau, orain. Zenba denbora dara magun ja, digitalean entzuten da horren musika, orduan. Horri uste dut ere eskuetatik jo zaigula erabat. Eta hori, eta pixka bat, da, mustro handi bat, lizentzien gainetik jartzen dena, momentu enten, iruditzen zait. Eta hori. Musika azari da, baina uste dute literatura zere bai, baina, ez dela ere heldu. Gustatu zait, hitzaldi hau pizka prestatzeko, aspaldi ikusi nuen dokumental berriro ikusi dut, kopiatu madarikatuak, euskaraz ere badagoen, ez da, ez du lehenengo dokumentari izan zela, Radio Televisión Espainolan Creative Commonsen lizentziarekin, lizentzia jartzea onartu zutena, eta emititu zutena. Eta hor agertzen da, momentu baten, David Bravo, nahiko ezaguna da mundu kopileftaren munduan, eta abokatua, eta hala dio
bere lanaz. Niri ditzen diate, nire jardunaren berri emateko, idei hauez, kopiletzaren aldekoek, bideoek zabaltzeko, batzuek ekitaldiak, hitzaldiak antolatzen dituzte doan, eta orduan nik ahi ez diet kobratzen, juten ez, ez diet kobratzen, baina deitzen badiezu, zure enpresan hitzaldi bat emateko, orduan kobratuko izut. Guk gure kontzertuen truke kobratzen dugulako. Jabetza intelektualari buruzko klase bat nahi duzula, kobratu ingo izut. Epaiketa batean nire lan egitea nahi duzula, kobratu ingo izut. Zeren truke ez ditut kobratuko? Nire abestiengatik. Denek dituzte eskura, nire testu eta konferentzia guztiak interneten, ez dizut horiengatik ezertzere kobratuko, nik kobratu egiten dut, nire buloko aurkienetatik altzatzen nahi zen bakoitzean norabait juteko, kontzertu bat ematera. Hola egiten du konparazioa. Hola egiten dut eta nire ustez, hola doa konparazioa zuentzako, musikariek kobratu beharko luketen era berean. Iruditzen zait super terreno diferentia. Osea, berak badu ulertzen dudanez orduan bulego bat edo, ez? Jartzen da aulki baten da, taltxatzen da aulki hortatik. Ez gure lanan nun dago aulki hori? Nun hasten da gure lana eta nun bukatzen da gure lana? Hori nik ezin dut, ez dut ikusten hain errezekarri leikeni gure esparrura. Ez dakit, guk ez dakagu soldatarik. Osea, azten bagara bakarrik kontzertuak kobratzen, lehen esan dutena. Abestiak beraiek ere behar ditugu. Osea, egiten dugun guztia behar dugu. Ematen dugun, bai, frutu guztiak jaso behar ditugu, ez da nola esan. Eta hori, eta katean doazen milioika orduko lanak bukaeran kontzertu bat eskaini ahal izateko. Gure kontzertuak ez dira kontzertu hutsak. Kontzertu hori egiten, pasa ezakezu hori. Orduan ez dakit oso ondo nola ulertzen dut, eta berea iruditzen zait oso ondo gainera, baina hori da, ez dakit. Abestirik gabe ez dago kontzerturik. Kontzertu hori egiteko nik abesti asko behar ditut. Bata bestean atzetik jarri eta jak. Orduan, bai, ez dakit. Da maiz eskatzen dalako gure jardunare doan egitea, lehen komentatu duguna, orduan, ja berez eskatzen zaigu erregalatzea asko. Orduan, bai. Bidea askotan alde handia dagoela nahien, zuk hortaz agien gehiago irakurrialiko zenun, mundu horretatik etorritako filosofia eta ondoren lizentzia batzuterako asmatutakoa oso ondo funtzionatu den eta informatikaren sorkuntzaren munduan, nik uste bete-betean asmatu zela lau askatasunen kontu honekin. Hori estrapolatu denean beste sorkuntza kultural batzutan sortu direla, oso bezalako, zalantzak agian ezin dela konparatu bidez, kode informatikoz bat edo abesti bat. Edo adibidez, oso ekoa dena, software askearen zatitxo bat hartu gustatzen zaidan, gero nirea egiteko, gustatuko litzaizke zure kantaren rifa edo zatitxo bat hartu beste zerbait berria egiteko, ez dakit konparabia den, baina bai sortu dela, ez da bai da horren inguruan extrapolablean guztiz bat, eta dira hau, David Bravo gitzetunen, mundu horretatik ere ari da, naizta legegilea izan. Niri kontestua falta zait aipu horrekin, ze aipu hori bere horretan ez dut uste ondo planteatuta dagoenik. Musikare batek edo sortzaile batek kobratu behar dago egiten duen guztiagatik. Hori Holanda. Ez dakit nola neurtu alden hori, ze niri oso zaila egiten zait, inkluso ogia zenbat balizo behar daben pentsatea. Baina, beste sistema ekonomiko baten askoz posago biziko nintzalako. Barriro lehiatzen da, edo aipu horrek lehiatzen du kultura askea eta kobratzea. Nik uste dut David Bravo hori idazten duela aktivista dela. Ni aktivista bezala badaude gauza asko kobratzen ez ditudanak. Gaztetxetara noanean, evidentemente ez dut kobratu. Kobratu aldut, baina ez dut nahi. Politikoki zehozer sustatu nahi baldin badut, ez dut kobratzen hori egoteagatik. Baina honekin ez dut esan nahi
kontzertu bat ematea ez dela kobratu behar. Eta uste dut horregaitik nahazten dituela aipu horretan behintzat termino biak. Barriro dinotz, kultura askeak ez dau berba egiten diruaz, jabetza intelektualaz egiten dau berba. Norena den, zelan banatu alden, zelan kontsumitu geinke, baina inondik inora eta hori argi geratuko balitz nire gaurko interbentzioagatik oso posiziongo nintzateke hemendik, kultura askeak ez dau eskatzen doakotasuna. Eta nahi nuke gainera lotu galdera bat egiteko nik. Lehen planteatu duzun terminotik. PBP-saren eta hor deskargen inguruan, uste dut bebai horrek lagundu duela asko, baina ez dut hau planteatzen kultura askearen prismatik, geratu jatalako hor buruan. Lagundu asko kontzertuetara jente asko eramateko. Ez dakit euskalgintzaren kontuan hala den edo ez, baina egia da bestalde konpartitze horrek laguntzen duela gero kontzertu bat betetzen edo ni behintzat hola nik usten dudala. Eta gero, softwarea ezin den kulturarekin nahaztu? Ez da galdera bapere erraza eta gainera uste dut ñabardura asko dituen gai batela, evidentemente esparru biak ez dira estantzekoak, zuek ez duzuela egiten nik egiten dudan bezala, nik ez dut ezagutzen pizkat, baina ez dut ezagutzen zuen egunerakotasuna, gainera lehen komentatzen zenduten hildotik, prekariadadearen kontu horretatik, baina bueltatuz, aikura, bakarrik hori kultura askeak ez duela diruarekin lehia egiten. Igual bai jakin behar dugu nola ekarri gurera, bai falta zaigula, ze filosofiarekin erabat bat nator, orduan ia nola, bai, igual nola egokitu, gure jardunera. Era berean uste dut baditugula funtzionatzeko moduak ja badirela nahiko elkarlanekoak eta, ez? Osea, uste dut asko bueno, badaukagula filosofia guregan badaukagula, baina igual ez dakit. Gainera ezke zuzenean kopiatuko banu, demagun Susaren azken libura irakurri dudana da Metxarzaiusen Creative Commons Baiesea da, nik hartuko bandin banu liburu hori eta Ibrahimari aldatuko banio izena, obra eratorri bat izango litzateke, ez dakit, baina ni ez nintzen sortzailea izango, ni impostore bat izango nintzateke, hori argi eta garbi daukat, eta gainera uste dut ala ulertuko luketela gehiengoak. Orduan, kopiatze hori hobetzearen ikuspuntutik aztertzen dut nik, adibidez, hartu, ez dakit nipa, zadibide jarri liburu batek. Hartu eta hortik eratorritako beste zerbait sortzea, musikan gainera nik uste dut oso ohikoagoa dela, ez? Osea, ez kopiatzea, evidentemente. Esan nahi dut, nola baiteko referenteak izatea, edo ez dakit, nago pentsaten Euskal Herriko talde bat, Joy Divisionen eragin erabatekoa duena. Horrek esan nahi du kopia batela? Evidentemente ez, inondik inora. Orduan uste dut hor, kopiatze, hobetze, horretan da hausnartu behar dugun tokia. Aldatuko du, edo beste aldagai bat euskera. Guk argien aldaketa eman genunean, beste kontu batzuen artean, hausnarketaren barruan zegoen, ia euskara, euskarazko sorkuntza planteatu behar genuen markatuaren legeen araberako oian horretan sartzea utzean
alegia saltzea egiten duguna, beste produktu bat izango balitz bezala, ala planteatu beharko denun, guk nahi duguna dela entzule gehiago, irakurle gehiago, ikusle gehiago, orduan nola egin ahalik eta gehien zabaltzeko. Aurrena hori, biziren behar dugu, baina aurrena hori. Eta horrekin batera adibidez, kendu genion gure harpidetza sistemari, gure aldizkerari presti da. 0,1 zentimo oraindu, ala 2.000 euro. Hobesten genulako, zabalpena ahalik eta gehien izatea, ez badakazu dirurik, hartu, eta dakasunean, baloratuko guzu bestela lehera egiten duguna, eta orduan alde horretatik eman guzu, edo dirua ez den bestera batera onartzen dugu. Eztabaida eta planteatu da maila honetan, zu hori arloan askotan aipatzen den abantietako bada hizkuntz gutxitua eta Creative Commons, adibidez, Microsoftek erabakitzen badu hau euskaraz egongo dela eta hau ez, ezin duzu zer egin. Oain, hori jabetza hori ireki baldin bada, eta dozeinek itzuli hartu ezak eta euskaratu, horrek irekitze ditu, ez ireki ditu, zer egia esan aldaketa izan da erabatekoa hori izan denetik, eta askoz euskarazko produktu programa gehiago euskaraz, ez da? Ez dakit musikara eraman daiteken esnaketa hau, edo haien urrunei geratu lehken. Literaturara eraman da, nik dut importantea dela lehen esan dudana, ez da guk oso ezagutza gutxi dugula oroar euskaldunok gure kulturgintzaren benetako egoera orduan. Zuk baldin badakizu euskarazko liburu baten bataz besteko salmenta izan daitekela 700 ale, eskarari merkatuaz. Merkatuaren logikarik ez daukagu, ez daukagu merkaturik. Ez dago merkaturik. Orduan, guk eskara inondik inora merkatuaren logikaz ari. Gure kezka, lehen esan dudan bezala da, ja ez da nahikoa liburu onak egitea. Ez da nahikoa disko onak argitaratzea. Kalidadeak gaur egun Euskal Herrian ez du bermatzen. Zure lana edatuko dela, zu horretatik bizitzeko lain. Ez dizu ematen. Orduan, merkatuaren logika ez daukagunez, gu ari gara zirrikituak bilatzen, formulak bilatzen, ia nola iristen garen ahalik eta herritar gehienen gana. Orduan, guk euskal kulturaren lege bat baldin bagenu, ekosistema osatzen dugun guztiok, proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatuta, modu estrategiko batean, urte metik 20 urtera, hirukoiztu behar dugu gaur egun dugun kulturzale kopurua, bestela gure kulturak ez du osasuntzu iraungo. Hor sartuko genuke adibidez zergatik ez, eta ja, estatu bat bagenu, esango genuke, sortuko dugu Spotify euskaldun bat. Eta 5 urtetan jarriko dugu gure literatura, gure musika debalde, eta sortuko dugu Spotify bat, jenteak hortik ez bakarrik entzun, baizik eta deskargatu dezan. Baina noski, erakunde publikoek bitartean sortzaileak lagundu egingo lituzke. Hau da, lagundu egingo genuke 10 urtean sortzailea soldata batekin, edo soldata zati batekin behintzat, sortu dezan, eta gero erakunde publiko batek finantziatutako sare bat egingo genuke, plataforma bat, gure musika zabaltzeko. Edo egingo genuke inbertsio bat, gure kate publikoak, hemendik eta 10 urtera, 180 igo desan gure kultur sormenaren edukia erakusteko autua, ez? Igo dadin 180. Ulertzen, zer esan nahi dudan. Hori eztabaidatu behar dugu, ekosistema bat bezala. Sortzailerik hasi, gero antolatzaileak, kazetariak, hezitzaileak eta kulturzaleak. Elkarrekin. Bitartean, merkatuaz hitz egitea, guretzat, merkatua oso txikia da. Oso txikia da. Ari gara, bataz beste, 700 liburu. Saltzeaz, lortzen duenak 700 liburu. Saltzea, ez da? Orduan, idazlerik gehienok eskara bizi idaztetik, idazlerik gehienek badaukate beste soldata bat, eta orduan, idazleoiek zer nahi dute? Beraien lana ahalik eta gehien zabaltzea. Badaukate soldata bat, orduan, beraien kezka nagusia da
dauden bitarteko guztiak ondo etorriak dira gure lana zabaltzeko. Ez dugu idazten merkatuari begira. Ez daukagu merkaturik. Esan nahi dut, ez daukagu lan merkaturik, hortik bizitzeko lain. Esaten baldin badiozu, kultura espainola, kultura frantzesa, kultura ingelesa, horiek bai daukaten merkatu bat. Guk ez daukagu, gaur egun, merkaturik. Hau da, potentziala bai, 400.000 euskaldun zahar, 400.000 gero ikasi dutenak, 300.000 ulertzeko kapaz direnak, 1.100.000. Zema gara kultur konsumitzaileak? Bagina 700.000, hariko ginateke beste eztabaida batean. Hor bai harituko ginateke, egingo dugu lizentzia librearekin edo ez, ez? Kultura askea izango da edo ez? Kultura askea izateak lagunduko baldin badigu, eta hori eztabaidatu behar dugu, lagunduko baldin badigu gure lana askoz gehiago edatzen, lagunduko badigu gure lana transmititzen, lagunduko badigu plazak lortzen, egin behar duguna da, adostu eta bitartekoak jarri. Guk ezin ditugu bitartekoak jarri, guk bakarrik. Sortzaile bezala edo ni Susako kide naizen bezala, guk egiten duguna da autopolitiko bat, baina ez merkatuari begira, kontziente garelako ez daukagula merkaturik Susako idazleak horretatik bizi alizateko. Orduan, jartzen dugu dena aliketa gehien zabaltzeko horregatik jartzen dugu dena sarean edozeinek eskura izan dezan, ez? Karo, merkatua guretzat, merkatua ez da, merkatua ingeles merkatua edo musika arloan multinazional horiek, guk ez daukagu multinazionalik, ez daukagu multinazionalik, ez? Autoekoizpena da nagusi, disketxeak desagertu egingo dira hemetik oso urte gutxira, argitaletxeak euskeraz bakarrik publikatzen dugunak zenbat izango gara hemetik 10 urtera. Auskalo, ez? Orduan, gu uste dut kokatu behar dugula eztabaida ekosistema bezala lan egitera eta esatera helburu bat markatu behar dugu elkarrekin gure kulturgintzak aurrera egin dezan. Bai, nik uste dut nire kasuan behintzat nire autopolitikoena dela euskeraz kantatzea, sortzea eta euskeraren zabalkunderako egin dezakedanik onena. Garai baten esaten nuen berez, ez beti indute euskeraz eta naturala da, baina ez konturatzen ez oso politikoa dela euskeraz kantatzea, gero ez da gehiago eta horrela egingo dudala eta bere zabalkunderako onena horixe dela. Eta merkatuari begira egingo banu, ez dakit nola egingo nuken, baina hasteko beste musika mota bat egingo nuke seguru eta agian beste hizkuntza batean ere, bai, ez. Orduan, bai, ez dakit, horixe da nire ustez, nire jarrera bentsat hori da. Euskeraren etorkizunera eta zabalkundera begira euskeraz kantatzea eta euskeraz sortzea. Sortziak 10 gutxi dira, hauetan ez. Galdera eman dadin baduzu agian handa momentua. Pizka luzatu garelako, konturatzeako. Kaixo, mila esker, momentu baten esgaerena aipatu duzu, miren, aitzen duzu ongi, ez? Bai. Nik aitua dut, ni esgaen nagore, bai, así que te acompaño en el sentimiento. Aitua dut, Creative Commons lizentziapean egiten diren kantek ere, gero Facebooken edo bigarren mailako reprodukzio bideoietan sortzen dituzten balizko etekin horiek edo azkenean denek bukatzen dutela esgaen eta orduan hor benetan gerra handi bat dagoela esgaerekin, ez? Pixkat, hala da, ez? Hori aitua nuen eta hori ziurtatzeko. Bai, hala omen. Bai, baditut lagunak justo lehentxeago naiz batekin horretaz hizketan, eta bai, horako katxondeoa dago, pasada bat, bai. Eurak jasotzen dute, berdin. Eta berak esatezean guk ez dakigu oso ondo nola egin hori diru hori reklamatzeko, edo esateko bentsat, ez dela ari generatzen, ezer, berez, guk copylefta arekin daukagu diru hori.
Orduan musikaren alorretik daukagun mustro handi hori da gure, nik uste dute, jomugan eduki behar duguna, ez gai bera nola, ez dakit zer egin, baina zerbait egin barko da horrekin. Hori, ez dela bakarrik bakoitzaren autu politiko pertsonala ez, gero ja dagola hori monstro handi bat, zure autuaren gainetik apisonadora batekin pasatzen dena, eta suerte, ez? Eta gainera, irabazi asmorik gabeko elkarte bat, da. Eta nola da posible horren beste milioi urtero poltsikoratzea, ez? Eta zentzu horretan ez dugu aipatu, baina eki ere sortu zen, eta uste dut, ez dakit, badakit lizentzia libre esari gara, baina bada pauso bat bintzat, nahi baituzu babestu, bintzat buru jabitza dutz, ez, pauso bat egin. Eta geure modura gestionatu, nahi badituzu bintzat gestionatu, hemendik bertotik gestionatu, eta uste dut kriston, arazoak izan dituztela esgaerekin, ez dutelako nahi izan, esgaek horre delegatzerik gestio hori. Bai, esgae da, badakigu. Bada bat, galdera batzuk eskiu bideen, baina diru laguntzen herri honetan, denok jasotzen dugu diru laguntzen bat, erabatero bestela, txikia horretan dio. Tartean baldin badago diru publikoa, eta beste galdera bat utzi duguna hor tartean da hezkuntzan dagoen panorama. Hor bai dagoela dena diru publikoz lagundutakoa, eta guztiz copyrightaren alde emandakoa, eta multinazionalen alde emandakoa, aipatu genezakena. Baina adibidez, zentzurik aldaka, edo beste adibide bat, lehen aipatu duzu euskarazko edabide gehienok Creative Commons garela, hala da, salbuespen txiki batzu tartean, eta bat nagusiki, ETB. Nola da posible, edo ulergarria alda, diru publikoz badeztutako sorkuntza kulturalak zentzurik aldaka copyrightaren pean argitaratzea, ez aldu berez zabalkunde librerako baliabide guztia baliatu beharko publikoa den heinean, arlo guztietan? Nik nahiko argi daukat. Baina nahiko argi daukat euskal kulturak zabalkundea behar duelako, eta Creative Commons lizentziak, oroar, kulturazkearen lizentzia, ez dagoelako lehiatuta merkatuarekin. Nire ustez diru publikoak jasotzen dituen proiektu bat ala beharrez kulturazkea sustatu beharko luke, izatez atzera elikadura bat uste dudalako atzera elikadura bat behar dela diru horretaz, eta zalantzaz hori 100% eginda baldin badago. Zalantzak sortzen jata 100% baino gutxiago denean, orduan zer egin. Ez daukat oso argi, baina argi izan bitartean nahiko nuke kulturazkearen alde egitea. Baina hori, aipatu doana, ez pentsa hippie egiana zela. Esan dut hau, badakidalako Creative Commons eta kulturazkea ez dagoela lehiatuta Argi gera dadin. Egia da, kostatzen zaigu bai hori barneratzea, egia da. Horregatik esaten dut horren bestetan. Evidentemente, nahi dut, zuek jatea, eta albaldin badozue, hasta berogailua jartzea neguan. Hori izango litzateke, eta ez erabakitzea beste asko egiten duten bezala berogailua jarri edo bazkaldu. Baina, bai, argi daukat, nire ustez, diru publikoa jasotzen duen lanak emaitza publikoak eman behar ditu. Eta uste dut, aukera bakarra horretarako, kultura askea, edo software askea, edo filosofia lau askatasun horrenpean sortzen dena dela. Guk arazo nagusia daukaguna ETB-rekin da, ETB gurekin ez duela hitz egiten horri buruz.
Guk ez, gure... Gu bagaude ETB-en ala. Hau da, ETB gobernatzen dute alderdi politikoek eta kojunturaren arabera batek dauka ardura eta arek erabakitzen du ze eredu guk lan egiten dugu kasetariekin. Eta kasetari askorekin, kultur kasetariekin ez daukago arazorik, elkarlanean ari gara, eskerrak horri, ez? Baina ETB berak, ez? Zuzendaritza edo horrek gurekin ez du inolako hildo estrategikorik eztabaidatzen, ez digu galdetzen zer behar dugun, ez digu galdetzen nola zabaldu nahi dugun gure lana, ez antzekorik, esan hori da, errealidadea, zorionez hor langile oso finak daude, kultura zabaltzen, hemen daude asko, goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte oso baldintza kaskarretan lanean, ez bakarrik ETB-koak, baina horiek ere bai, oso baldintza kaskarretan daude, eta datorren astean egingo dute maratoi bat, ez dakizen bat aurrekontu ekiko duena, baina esagerazio bat, eta bitartean hemen daude 4 egunetan oso jente gutxi, ordu pila bat sartzen, nekatuta, baina ala eta guztiz ere, kriston jarrera daukate, baina, karo. Erabakitzen organo horietan, horiek ez dute gurekin kontatzen ezertarako, ez kultura gure sormelana nola zabaldu nahi dugun, ez ezer. Horrez dago inolako komunikaziorik. Nik uste dut diru publikoa erabiltzen da guztietan, bai, etikoki ere, izan marko, ados nator. Adibidez, jaialdietarako diru ematen danean bezala, ainarri ikusten da bezala, emakume parekidetasuna bermatu behar dela, ondo iruditzen zait, libreki ere zabaltzea edo behintzat eskatzea horrela egiteko, bai, noski baietz, baina hori, bai, gu zer garan, egite ben, noizean behin zerbait agertzen dana, baina sustatzen diren, zer esanik ez, oso adierazgarria da, Euskal Kanten irrati berri bat sortu dutela online, orain, adibidez. Zer esan nahi du horrek, orain arte etzela ipintzen euskal musikarik, ez? Zakit. Badaude, hainbat gauza aldatu beharko liratekenak. Bai. Talde hau ETB-en ez da ikusiko segurazki, baina argian da Hamaika Telebistan, esango nuke baiet. Beraz, onartutzeko dugu? Oso ondo. Eta, eskerrik asko. Segurik. Eskerrik asko.